Eskolea zer zan, oso eskolea? Bai, oso eskolea eta unitarioa. Danako ginen basera, mutilek alde batean, 6 urtetik 13 urtekoak, eta neskak ondoan. Gure garaian, klaro, hau da, 6 urtekaz berrota 14an, sartu nintzen ni. Franko garai oso-osoan, ez da? Nik hainbat urtetan kante dute Karl Sol eta holango abestiak eskolan, hori hortik pasotak agoz. Eskolako bizimodua horreko gogorra izan zen. Gogorra hizkuntza aldetik eskendulako ulertzen erderea, eta beste alde batetik gero gure zerbitzuape esate bateko guk eskonkan komunik edo eskusaurik eskolan. Egoan bat maixuntzako. Bai neskak eta bai mutilek, kanpoa egiten giren, arazpera. Guk ez duki kapetxorik, kalefazioa estufa txiki bat, askotan gauk eron beharretako batzuk suiteko, eta oso txarto paso gendun. Beganda guztiz, normala zan, ze danok iten gendun hori eta, ezekoan beste,